gogoratzen duzu. Zer? Zer noiz baizik gogoratzen dut. Bai! Gogoratzen dut. Zuk eta biok partekatu genituen esperientzia asko berdeak, gorriak eta horiak. Nik galdetzen nuen eta zuk erantzuten zenuen. Biok jolasten genuen. Bai! Jarraitu edo utzi, maitasunak aurpegia du. Zurea! Ispiluaren aurrean jarraitu edo utzi, Maitasunak aurpegia du. zurea. Ispiluaren aurrean. Astelenetik ostiralera zure irabasteko modua batzen, asteburua iristen zen, eta ez zenuen gelditzen erakusten, zergatik jarraitzen zenuen txapelduna izaten. Jaio eta berriz jaiotzen da gaurko eguna. Zerua urdin, aukera mantentzen du. Irakurtzen jarraitzeko. Onaren obra gogoratzen du.